Busturialdeko gizarte zerbitzuek antolatuta, Urriko zubian urriaren 11tik 14, 14 eta 17 urte arteko Busturialdeko gazteek Lisboa ezagutzeko aukera ederra izango dute. Irteerak urriaren 11an izango dira Gernika Lumotik eta Bermeotik, autobusez. Abuztuaren 3 arte dute interesdunek izena emateko epea eta prezioa €150 printzipioz. Izena emateko, Bermeo eta Gernika Lumoko gizen eta Urrenmendi bulegoetan dago informazio gehiago, baina erabiliko den bidea irubebikoitza gaztedibusturialdea.eus/aixialdia webgunea izango da. €150 hori bai, ondoko herrietako gaztentzako izango da. Arratzu, Bermeo, Ereño, Forua, Gautegi Sarteaga, Gernika Lumo, Kortezubi, Mendata, Morga, Mundaka eta Sukarrieta. Gainontzeko Busturialdeko herrietako gazteek €250 ordaindu beharko dute, baita Busturialdetik kanpo izena ematen dutenak ere. Baskaria eta afaria norberak ordaindu beharko ditu, edo bertotik eraman daiteke. Plazak erreserbatzeko aurretik hori bai ordainketa egin beharko dute.